gaur bezalako egunetan eta onelako lekuetan aurkitzen dut erantzuna. Biktimei eta haien familiei eragindako kalteak konpontzeko gaude. Pertsonen eta herrien eskubide unibertsalak babesteko gaude. Gu gaur hemen gaude, baina zuen laguntzarekin Madrilen ere egongo gara. Hau guztia ahaztu ez dadin, aurrera jarraitzeko. Horretarako funtzeskoa da Madrilen ahots propioa eta talde indautzu bat Edukitzea, justiziarekin eta giza eskubidearekin dugun konpromisoa behin betirakoa da eta behin betidanik izan da.